Nafarroako medikuen sindikatuak otsailerako grebara deitu du, gobernuari bere eskaerak onartzeko presioa egitarren aurkeztu duten errebindikazio plataforma logikoa eta arrazoizkoa bada ere, eta osasun publikoak aspaldidanik dituen arazoekin bat horreren, mediku nafarrek puntu berezi bat sartu dute, esklusibotasuna ezabatzea eta horrek alarmak piztu dizkie osasun publikoaren aldeko elkarte ezberdinei, bereziki osasun sailak aldaketa hori onartzeko eta sustatzeko erakutsi duen harikortasunagatik esklusibotasun osagarria diru konpentsazio bat da, eta horren truke osasun publikoko medikuek uko egiten diote osasun pribatuan lan egitari, inolako mugarik gabe interes publikoaren eta pribatuaren arteko kolusioa gerta daiteke. Bi sektoretan lan egiteak balio diezaieke medikuei pazienteak sistema publikotik pribatura bideratzeko edo baita kontsulta pribatuak lorbidea bihurtzeko ere gaixo batzuk zerrenda publikoetan sar daitezen. Bestalde, kontuan izan behar da, arlo publikoan zein pribatuan lan egiteko aukera irekitzeak mediku gutxi batzuei besterik ez diela mesede egiten, bereziki itxaron zerrenda handiak dituzten espezialitate zehatzei. Hala ere, badirudi interesdun gutxi horiek euren aldarrikapen partikularra aldarrikapen plataforma orokorrean jartzea lortu dutela. Hori ez da harritzekoa, Euskal Autonomia Erkidegoan adibidez aspaldi kendu baitzen esklusibotasunaren muga. Aldarrikapen hori sartzean ezin da baztertu mediku kontserbadore batzuek gobernua legegintzaldiaren azken txanpan irgatzeko izan lezaketen interes politikoa. Arratsaldeon guztioi, hain zuzen ere, osasungintza izan zen iztien nagusia atzo Nafarroako Parlamentuko osoko bilkuran, otsailerako greba deialdiaren atarian sare publikoarekin konprometituta dagoela nabarmendu zuen Nafarroako gobernuak. Dena den, Maria Txibite presidenteak onartu zuen hutsunak ere badaudela. Nafarroako osasungintza publikoan otsailaren batetik aurrera deituta dagoen greba mugagabearen itzalpean egin dituzte adierazpenok. Nafarroako sindikatu medikoak deitu ditu langileak errebaran, baina gainerako sindikatuek ez dute bat egin. Bere aldetik, Santos Indurain osasun kontseilariak ziurtatu du elkarrizketarako eta akordioak egiteko borondatea baduela gobernuak osasun sistema publikoa indartu dadin, greba deialdia gora bera, espero du deialdi hori bideratu ahal izatea. De la situación de huelga planteada, que esperamos reconducir desde esta visión y concretada en avances en distintas líneas. Es una de nuestras prioridades, no es una cuestión de discurso, es una cuestión de peso presupuestario. Aquí lo que vamos afrontando es cosas que no se han solucionado también en otras legislaturas, porque no recuerdo, desde que yo estoy en el Parlamento de Navarra, legislatura en la que no haya habido huelga de profesionales. Nafarroatik Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara muturreko kalteberatasun egoeran dauden 10.000 bat pertsonari premiazko laguntza emango dio Eusko Jaurlaritzak, haien oinarrizko premiei aurre egitea xede gaur Beatriz Artolazabal gizarte politiketako sailburuak aurkeztutako programaren helburua da, 2.500 bat familiari elikagaietara edo higiene pertsonalerako produktuetara jotzeko aukera bermatzea. Laguntzak 150 euro artekoak izango dira, urtean gehienez 3 aldiz emango dituzte eta txanpon txartelen eta aplikazio mugikor baten bidez bideratuko dituzte. Gaur aurkezten dugun programak hainbat helburu ditu. Egoera ahulean dauden familien premiak arintzea, beste premia batzuk antzematea eta horiek konpontzea baliabide egokienekin orientatuz eta koordinatuz. Norbanakoaren, gizartearen eta jakina erakundeen arteko konpromisoaren baitan egongo da, finkatutako helburuak lortzeko arrakasta kolektiboa. Bestaldetik, Lakuak, Arabako Foru Aldundiak, Gasteizko Udalak eta Gotzaindegiak prest dute asmo protokolo bat martxoaren 3ko biktimen oroimenezko zentroa abian jartzeko bakoitzaren ekarpena finkatzen duena. Eta fundazioa 3 hileko honetan eratzea aurreikusten da berez. Hala ere, kontua ez da dirudien bezain erraza, hasitako izapideek agerian utzi baitute zentroa egiteko erabili gura zen Eliza, ez dagoela Gotzaindegiaren izenean besteak
beste, Memoria Gara elkartea kezkaturik dago martxoaren 3ko Memoria Zentroaren egitasmoa hartzen ari den norabidearekin. Salatu dutenez, gaur egun proiektua izozturik dago eta asmo protokoloa sinatu zenetik ia 2 urte igaro diren honetan, etengabeko atzerapenak, betegabeko promesak eta aurrekontu murrizketak dira nagusi. Julen Diaz de Argote, Memoria Gara elkarteko kidea. Guk eskatzen duguna da, dokumentuen gainean lan egitea, hori baita azken batean egingarria izango dena. Eta gaur egun erarte, oraindik ez ditugu jaso idatziz, modu ofizial batean fundazio hori sortuko duten dokumentua. Espainiako zigor kodaren erreforma indarrean sartuta, baliogabetuta gelditu zen atzo sedizio delitua estatuan, eta aldaketa horrekin batera iritsi zen Espainiako Auzitegi Goreneko epaile Pablo Oiarenaren erabakia. Kataluniako presidente ohi, Carles Puigdemonten aurkako sedizio akusazioa bertan bera utzi zuen. Magistratuak ebazpena baliatu zuen PSOEren eta RZren arteko erreforma adostuak kritikatzeko. Adierazi zuenez lege aldaketak despenalizaziotik gertu utzi du Kataluniak 2017ko urriaren batean egin zuen erreferenduma. Halere, Puigdemontek jarraitzen du bidegabeko diru erabilera larriagotuagatik eta desobedientziagatik auzipetuta zigor handien mehatxupean. Jarenak indargabetu egin zituen sedizio delituengatik egindako euroaginduak, baina Puigdemont eta Lluís Puig eta Antoni Comín, Generalitateko Kontseilari ohiak, funts publikoen bidegabeko erabilera larriagotuagatik eta desobedientziagatik bilatzeko eta atxilotzeko aginduak mantendu zituen zigor kodaren aldaketara egokituta. Era berean euroagindu berriak eskatuko dituela ere adierazi zuen, baina Europako Batasuneko Auzitegi Orokorrak Puigdemonten eta Cominen immunitate parlamentarioaren inguruan ebatzi arte itxarongo du horretarako. Puigdemontek agerraldi bat egin zuen atzo iluntzean, Jarenaren ebazpena valoratzeko. Es tracta de no permetre cap condemna per decisions polítiques. I això no ho pot assegurar cap pacte amb el govern espanyol, com d'altra banda el mateix govern ja s'ha encarregat de deixar clar, ni cap connivència amb la justícia d'aquell país. Volem guanyar la nostra llibertat que cap institució espanyola no ens donarà. Ekonomia arlora salto espero bezala, beranzko joerarekin bukatu zuen inflazioa 2022. urtean, Espainiako Estatistika Institutuaren datuen arabera, KPI kontsumo prezioen indizea 6,7tik 5,6 jaitsi zen azarotik abendura. Igoera handia da, baina 2021. urtekoa baino txikiagoa da, orduan 6,7an bukatu baitzuen urtean. Inflazioak gorakada handia izan zuen urtearen lehen erdian, eta uztaian jo zuen goia 10,7 iritsi baitzen. Orduz gero behera egin du, ura puztu zuen energiaren garestitzak indarra galdu ahala. Are gehiago, argindarra eta gasa duela urtebete, baino merkeago daude orain. Baina bada oraindik ere, oso goian dagoen atal bat elikagaiena ineren arabera duela urtebete baino 15,2 garestiago daude orain badirudi ordea, elikagaien garestitzak ere goia jo duela azken 2 hilabeteetan pixka bat apaldu delako haren igoera. 5,6ko inflazioaren ondorietako bat da, langileen zati handi batek erosteko ahalmena galdu duela, 2022. urtean soldatak ez baitira, hein horretan handitu. Pentsioak berriz 2,5 handitu ziren 2022an eta 8,5 berriz 2023 hasieran. Horixe izan baita, Espainiako batez besteko inflazioa 2021ko abendutik 2022ko azarora. Bada pentsioak aipatuta, 5 urte bete dira Bizkaiko pentsionisten mugimendua sortu zutenetik. 5 urte Bilboko udaletxearen aurrean jarrin eta pentsioen 0,85ko igoeraren aurka mobilizatu zirenetik. Egun gutxira, hainbat herritara hedatu zen eta urteen poderioz mugimenduak bestelako helburu batzuk ditu, gutxieneko pentsioa esaterako. Bada urteurnaren karietara, pentsiodunen mugimenduaren garaipenak ospatuko dituzte datorren astelehenean, tartean 2013ko PPren pentsio erreforma indargabetu izana. Hala ere, Ana Mezo Euskal Herriko pentsioen mugimenduko kideak azaldu digunez, oraindik ere badituzte 11 arrazoi borrokan jarraitzeko.
azkenengo 5 urtean egin dugun borrokaren gora bera guztiak. 2018ko urtarrilaren 15ean hasi ginen, eta gaur arte 230 astean edo egon gara eten barik borrokan Euskal Herriko herri eta hirietako plazetan. Borroka honek ekarri ditu lorpenak, eta lorpenak dira, hain zuzen be, ontxe esan dugun moduan, kalean egon garelako. Baliteke Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazioa beste fase batean sartzeko zorian egotea. Aste honetan Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailari eskatu diote bitartekaritza lanak egiteko. Patronalak ere onartu du bitartekaritza. Hori dela eta Jaurlaritzak lehenengo bilerara deitu ditu sindikatuak eta patronala. Datorren astelehenean bilduko dira arratsaldeko 3etan. Ela ere bertan izango da, naiz eta ez datorren eskariarekin guztiz ados. Elkarrezketak negoziazio mailan egin behar direla iritzi du. Ikusten dugu, ikusiko dugu, hemendik aurrera kapazak gare patronalak egin duen korapilloa desegiteko. Hemen jarrera aldaketa esaten parte hartuko duela mediazio horretan gero ikusiko dugu zein den emaitza, baina zentzu horretan behintzat pausu hori positibo bezala baloratzen dugu. Guk uste dugu, negoziaketak mahai ofizialean eraman behar direla aurrera. Guk esan dugu baita ere, edozein anbitotan nun metaleko lan baldintza jorratuko diren, tratatuko diren, gu egongo gara. Eta metalaren sektoreaz Gipuzkoara salto, asteardalan hitzarmenaren negoziazioa atzo elkarrizketarako mahaia eratu zuten, eta itunaren lehenengo bilera urtarriaren 26an izango dute adegi patronalak eta LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Sindikatu bakoitzak bere eskaeran aurkeztuko du. Ikusteke dago beraz negoziazioak zein bide hartzen duen, hala ere sindikatuek argi dute ezinbestekoa izango dela KPI-a bermatzean. Entzun jarraian Estera Arrute Industria eta Eraikuntza Federazio Iraunkorreko kidean, Usua Lasa, LABeko industria arduraduna, eta Unai Orbegozo, Comisiones Obreraseko industria arloko prentsa arduraduna. Hasieratik esan deun bezala, guk KPI-a bermatzearen alde borrokatuko dugu. Dauzke alde batetik ezinbestez KPI-an bermea, lanaldi jetxiera bat, eta bajan osagarrik, horiek izan die, horiek gabe ez da akordioik egongo gurekin behintzat. Gaur egun ja enpresek onurak atera dituztela, enpresa askotan 7 aldiz gehiago akumulatu dira onurak, benefizioak, langileen soldatak baino. Zentzu horretan, beharrezkoa da KPI-a bermatzea. Gaizodatuta berriz, aipatu dugu asteon abian da txotx denboraldia. Hilaren 11an, Sagardo Gipuzkoarrari eman zitzaion ongo etorria, eta atzo Arabar Sagardoaren txanda izan zen. Bestak beste iazko uztarekin alderatuta, aurtengoa nahiko eskasa izan dela adierazte dute sagardogilek. Dena den izaera handiko sagarra omen da testuinguru honetan, baliteke 25 garestitzea sagardo botia. Jose Angel Goñi gurutze eta sagardotegiko sagardogilak azaldu dugu horren zergaitia. Azkeneko urtetan igoera handik izan ditugu, kosteak ere izugarri igo dira, batez ere botila, kartoia dela, etiketak, kapsulak, dana igo da, izugarri, eta hori kalkulatzen da, 25ean igoko da, eta gero ikusi behar, aderre nola hartzen duen jendeak eta konsumidoreak, eta, ikusi behar. Lerroburuak aipatuta iritsi da aipatu gaiak sakonago aztertzeko unean, adi jarraian martxoaren 3ko memoria zentroaren egungo egoerari. Guk eskatzen duguna da dokumentuen gainean lan egitea, hori baita azken batean egingarria izango dena. Eta gaur egun erarte oraindik ez ditugu jaso idatziz, modu ofizial batean fundazio hori sortuko duten dokumentua. Egin behar dena benetan da bermatzea zelan parte hartuko duten biktimak, zelan parte hartuko duten zentro honetan bai memoriagarak, bai martxoaren 3ko elkarteak, eta elkarlanketa horretarako bermeak sortzea, ez?
zerbait larria bezala ikuste duguna, ez? Ez izatea oraindik dokumentuaren bat lan egiteko, horren gainean guk ere aportazioak egin ahal izateko, eta baita ere, biktimek eta Memoria Gara elkarteak proiektua eta zentroa zelakoak izango diren parte hartzeko berme hori. Gaur egun oraindik existitzen ez dena. Arazoren bat izan dugu, beraz, aurrera jarraituko dugu ekonomia arloko gaiei helduta aurreratu dugu lehenxeago ere 5 urte, bete dira Bizkaiko pentsionisten mugimendua sortu zutenetik. Euskal Herriko pentsionen mugimenduak 5 urte beteko ditu urtarrilaren 15ean eta astelehenean urte muga jai giroan ospatuko dute Euskal Herriko plazetan. Hala, borrokari esker lortutakoak ospatuko dituzte. 2018ko urtarrilaren 15ean hasi ginen, eta gaur arte 230 astean edo egon gara eten barik borrokan Euskal Herriko herri eta hirietako plazetan. Borroka honek ekarri ditu lorpenak, eta lorpenak dira, hain zuzen ontxe esan dugun moduan, kalean egon garelako. Asko dira lortuakoak 2013ko PPren erreforma indargabetzea eta iraunkortasun faktorea indartzea besteak bestea. Hala ere, milaka arrazoi dituztela borrokan jarraitzeko argi dute. Argi dagoena da, oraindik gure helburuetan badaudela beste batzuk eta ez ditugunak bete edo lortu. Baina mugimendu honek badu oraindik ere indar nahikorik jarraitzeko gure borrokan hurrengo urteatan ere. Hasiera-hasieratik pentsiodunen mugimenduaren aldarrikapen nagusia 1.080 euroko gutxieneko pentsioa izan da, eta horregatik berehala ezartzea exijitzen dute. Baita genero arrakala gainditzea ere, baina horiek guztiak lortuko dituzten ziurtasuna dute. Urteurrenerako gainera Xabier Amorizak eta Modus Operandi taldeak sortutako pentsiodunak aurrera izeneko kanta eta argazkiz osatutako urtekaria argitaratu dute. Eta pentsio ez abiltzala, Hego Euskal Herritik Ipar Euskal Herriera salto, erretreta adina 64 urtera handitza proposatu du Frantziako gobernuak. 2030 arte progresiboki handituko dute adina, eta pentsio osoa eskuratzeko 53 urtez lan egin beharko da. Gutxieneko pentsioa 100 euro handituko dute ere 1.200 euroraino. Pentsio reformaren kontrako protestak itzuliko dira Ipar Euskal Herrian, izan ere Macronen gobernuak erretiro hartzeko adina 64 urtera igotzea proposatu du, eta pentsio osoa jasotzeko 53 urtez kotizatzea. Horren aurka egiteko Frantziako 8 sindikatu nagusiek grebara deitu dute hilaren 19erako. Elisabeth Borne ministroak aurkeztu zuen proiektuak langileei kalte egiten dietela uste dute lanuzteren editzaileek. Nous l'avons dit, nous voulons préserver notre système de retraite par répartition. C'est-à-dire un système où ceux qui travaillent financent les pensions des retraités. C'est pour le préserver que des majorités de droite comme de gauche ont mené des réformes ces dernières années. Et c'est pour le préserver que nous devons le faire évoluer. Hala, jakitera mandute mobilizazio iraunkorrak egingo dituztela. Protestak lurralde osoan egingo direla iragarri dute Frantziako sindikatutako ordezkariek. Horrela pentsatzekoa da Ipar Euskal Herrian ere egingo direla eta han izango dela lab. Sindikatuek ez ezik alderdiek ere mobilizazioak aurreikusita dituzte Parisko gobernuaren pentsio erreformen aurkako posizioa erakusteko. Bien bitartean eskuina gustura saldu da uste baitu Frantziako gobernuak haien eskaerak erantzun dituela. Beste alderdiak aurka daudenez haien botoa beharrezkoa da erreformak aurrera egin dezan. Lan gatazkei erreparatuta aldiz, Eusko Jaurlaritzak bilerara deitu ditu sindikatuak eta patronala Bizkaiko metalgintzako ituna negoziatzeko. Comisiones Obreras, LAB eta UGTek begi onez ikusi dute bitartekaritza. Elaren ustez baina bilerak negoziazio mahai ofizialean egin behar dira, alegia lan harremanen kontseiluaren babesean. Hala ere prestasuna adierazi dute Jaurlaritzak bideratuko dituen bileretan parte hartzeko. Bizkaiko metalgintzaren gatazkan, Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailari bitartekaritza eskatu zioten Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek. UEMek bitartekaritza onartu zuen.
Hala Jaurlaritzak, sindikatuak eta patronala astelehenerako deitu ditu Bizkaiko metalgintzako gatazka bideratzeko, eta gehiengo sindikalak positiboki baloratu du batzarra. Positibo ikusten dugu. Ikusiko dugu hemendik aurrera kapazak gare patronalak egin duen korapioa desegiteko. Hemen jarrera aldaketa esaten parte hartuko duela mediazio horretan gero ikusiko dugu zein den emaitza, baina zentsu horretan behintzat pausu hori positibo bezala baloratzen dugu. Elak ere parte hartuko du, hala ere negoziazio mai ofizialean egin behar direla deritza. Guk uste dugu, negoziaketak mai ofizialean eraman behar direla aurrera. Guk esan dugu baita ere, edozein anbitotan nun metaleko lan baldintza jorratuko diren, ero tratatuko diren, gu egongo gara. Izan de, sindikatuek adierazi dutenez, negoziatzeko prestutasuna dute, baina patronalak negoziazioa blokeatzen jarraitu ezkero, mobilizazioen bidetik joko dute. Akordioa ez badagoela, jarraituko dugula mobilizazioetan eta grebetan. Daukaguna da, patronala mugitzeko era egokiena eta ia bakarra dela borroka eta mobilizazioak eta grebak. Patronalaren teilatuan dago pilota, hor jarraitzen du, ez du mugimendurik egin jarrera aldatzen ez baldin badu eta negoziazioaren alde argi eta garbi egiten ez baldin badu, noski mobilizazioekin jarraituko dugu. Urtebete baino gehiago luzatu da Bizkaiko metalgintzako auzia, eta jarrera hurbilago zeudela zirudienean soka berri otingotu zen. Abenduaren 21-eko bilera beste data barik bukatu baitzen. Eta lan gatazkan konponbidea bilatzeko asmoz iritsi da Jaurlaritzaren bitartekaritza, baina ikusteke dago zein bidea hartzen duen. Bizkaitik Gipuzkoara metalgintzako lan hitzarmenaren negoziatzeko mahaia atzo eratu zen eta lehenengo bilera urtarriaren 26an izango dute. Adegi patronalak eta Elara Comisiones Obreras, UGT eta UGT sindikatuek beste lurraldetan ez bezala sindikatu bakoitzak, kasu honetan bakoitzak bere eskaera aurkeztuko du. Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazio astean dago. Negoziazio mahaia eratu dute dagoeneko eta lehenengo bilera urtarrilaren 26an izango dute Adegi patronalak eta Ela Lab Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Sindikatu bakoitzak plataforma bat eratu du eta batzarrera euren eskaerak eramango dituzte. Labek adierazi duenez, edukiz betetako hitzarmena nahi du. Honekiko da edukiz betetako hitzarmen bat izatea. Ez akordio bat, garen garaian zerbait bermau eta aurrea egiteko ez, iruditzen zaigu badala Gipuzkoako metalgintzako hitzarmena astindu bat emateko. KPIa bermatzea ezinbestekotzat jotzen dute sindikatu guztiek eta krisia gaindituta gainera, enpresa askotan, irabaziak 7 aldiz gehiago handitu direla langileen soldatak baino, ohartarazi du Comisiones Obrerasek. Gaur egun enpresek onurak atera dituztela, enpresa askotan 7 aldiz gehiago akumulatu dira onurak, benefizioak langileen soldatak baino. Zentzu horretan, beharrezkoa da KPIa bermatzea. Eskaerak baina haratago doaz eta Elak aitortu duenez, erronka ez da erraza izango. Ikuste dugu erronka ez dela erraza izango. Negoziatzeko prest daudela ohartarazi dute sindikatuek eta beste lurraldetan ez bezala, Comisiones Obrerasek espero du patronalak negoziazioa ez blokeatzea. Agilitatean oinarritutako negoziazio bat izatea, patronala maila ez blokeatzea. Momentuz ez dago batasun sindikalik, hala ere Elak ez du baztertzen. Baturak indartuko gaitula iritsi zait, hor saiakeran betitea hor ikusikoa, bai, posible bai. 2022an sinatutako hitzarmen negoziazioa Ela eta patronaren artean egin zuten eta gerora Lab, Ela eta Comisiones Obreras sindikatuek ituna sinatu arren, Labek argi du ez duela onartuko Adegik akordioa sindikatu bakar batekin adostea. Azpiegiturei dagokienez, Espainiako gobernuak abiadura handiko trenaren beste aldaketa bat onartu du eta 10 milioi euroko kostua izango du horrek, Legutio eta Eskoriatza ardeko obrei eragingo dio aldaketak. Obrak hasi zirenetik iragarri duten 3. moldaketa da, hain zuzen ere. Honen bidez, han eraikita dagoen tunelaren egonkortasuna hobetu nahi da Udane Arbeo. Milioiak eta milioiak urtero aurrekontuetan AHT-aren obretan bideratzen diren kopuruak. 16 urte igaro dira obrak hasi zituztenetik eta abiadura handiko trenean erakundek ezarritako dirua handituz joan da.
Dagoeneko azpiegitura horren gastua 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Hala ere oraindik geltoki eta zati batzuk egiteko daude eta gastuak areagotzen joango dira. Azken berritza dugu Espainiako gobernuak 10 milioi euroko kostua izango duen abiadura handiko trenaren aldaketa bat onartu duela. Gobernuko Isabel Rodríguez bozeramaileak adierazi du ministroen kontseiluak obrako kontratuaren moldaketa bat onartu duela, 10,2 milioi euro kostako dena. Azpimarratu du inbertsio horren helburua dela Espainiarentzat eta bereziki Euskal Autonomia Erkidegoarentzat horren garrantzitsua den azpiegitura horren jarraipena. Aldaketa Legutio eta Eskoriatza artean izango da. Legutiano aldi baterako enpresa elkartari esleitutako tartari eragingo dioan justu. Lanekin hasi zirenetik aurkeztu duten 3. aldaketa da honakoa. Denon begietan ikusi dugu urtetik urtera abiadura handiko trenaren lanak atzeratzen ari direla, eta kasu honetan atzerapenen ondorioz iritsi aldaketa berria bereziki. Hori ala tarte horretan eraikitako tunela sendotzera behartuak ikusi dira, egonkortasuna hobetu eta ingurunean izan daitezken aldaketetatik babesteko. Besteak beste 500 metro neurtzen duen tunel zati baten estalkea hobetuko dute, hobeto mantentzeko xedearekin. Donostian aldiz metroaren lanek erdiguneko eraikinetan sortu dituzten kalteen zerrenda luzatuz doa. Orain, Artzainonaren plazan dagoen etxebizitza baten egituran agertu diren pitzadurak salatu ditu Satorralaia elkarteak. Bizilagunak kezkatuta Euskal Trenbide sarearekin harremanetan jarri dira. Satorralaia bizilagunen mugimenduak salatu du Donostiako metroaren eraikuntza lanek kalteak eragin dituztela Artzainonaren plazan, Loiola kalearen eta San Martinen arteko izkinan dagoen eraikinean. Mugimendua jakinarazi du eraikinean desegonkortze bat gertatu dela metroaren lanek bere zimenduei eragin dietelako. Ildo horretan kezkatuta daude larritasuna areagotzen baita eraikinaren izkinan gertatzen denean. Antza denez obrak eraikinaren egituran eragindako kalteak ez zaizkio arkabean pasatu jabeei, Euskal Trenbide sarearekin harremanetan baitaude. Satorralaiak dio kalte horien abiapuntua Donostiako metroaren erdialde Kontxako geltokira sartzeko kanoiak eraikitzeko EASO eta San Martin kaletan erabili diren metodo oso erasokorrak direla. Gainera azpimarratu du eraikuntza proiektuan zehaztuta dagoela sarbide kanoiak oso eremu eraikian daudela eta horrek eraikuntza arrisku handia dakartzala. Testuinguru honetan beste aurrekari batzuk ere badira. Hala nola urtarrilaren 4ean handi gertu dagoen EASO kaleko 31. zenbakian balkoia erori zen. Momentuz ez da argitu horrez zergatia, baina Satorralaiak uste du zerikusia izan zezakela metroen obrekin. Metroaren proiektuak berak nabarmentzen baitu eraikin horren azpitik igaroko den San Bartolomeko sarbide kanoia eraikitzeak etxe horrentzat arrisku larria dakarrela. Metroaren geltokira sartzeko sarbide horren zulaketa lanak eraikinaren zimenduetatik oso hurbil egin behar direlako. Ordea, Bidarraiko lur batzuen salmenta kudeatu duen notarioa aferatik aterako da, baldin eta saltzaileak ez badu adostasunik lortzen Euskal Laborarien Batasunarekin, Lurzaindiarekin eta Udaletxearekin. 3 eragile horiek gutun bat idatzi dute elkarrekin eta bilkura bat egiteko eskatu diete saltzaileari, eroslari eta agentziari. Datorren asterako izatea espero dute. Notario jentzatira ez zenpeta aztea aktori eta ez gehiago baliatzea eta beste notarioke konprait ezaten ez diela lujak, laborantzako lujak manera hortan saldu behar eta kasuan behar dela nodi saltzen dien. Lehentasuna da ekian hartzea lanean eta laborantzakin ekian hartzen zea lanean. Salatzen dugunak gaur, da alde batetik notarioak aholku hori emaiten dutela saltzaeler,
desbideratzeko zafejaren eskubidea. Da, biztan da usaian bezala ez dugula normal atxemaiten erosle batek erosten durelarik ez delaik laboraria. Denak batean autetxi eta herriko jendeak eta sindikatak elgarrekin borrokatzen bagira, badakigu gure helburua zer den eta arribatzeko moldea dugu bakarrik diferenta iziten ahal, ez dut uste dut hortan ere adostasun handiak baditugula eta arribatuko girela. Eta lerroburuetan aipatu bezala, abian da Sagardo denboraldia atzo egin zuten lehenbiziko txotx Arabarra ikusi. Gabonen ostean eta urtarrilaren 2. astetik aurrera zabalik izango da Arabako sagardotegien denboraldia. 2023an Arabako 3 sagardotegi nagusiek, hau da, Aramaioko Iturrieta sagardotegiak, Azkartzako Trebinu sagardotegiak eta Kuartango sagardotegiak 60.000 litro sagardo eta sagar zuku inguru ekoitzi dituzte. Sagarra iraietik urrira bitartean bildu ohi da, baina aurten lehortearen eraginez bilketa aurreratu behar izan dute. Aurreko urtean baino 95.000 litro gutxiago bildu dituzte. Hala ere, sagardogile arabarrek nabarmendu dute aurtengo sagarren kalitatea. Bueno, oso polita da ikustea, jendea etortzea, jendea sartzea eta dastatzea, zure produktua zu egin duzu, egon zara lanean, lortzeko hori, eta, karo, dagoenean ja kupeletan, ez du jendeak dago gustora edaten. Azten guzti esan da berezia, karo, klima, jende guztiak ikusi du, uda esan da oso berua, humedate gutxi egon da, baina egin dugu sagarrak, egin ditugu sagarra, eta egin dugu sagardoa. Geratu da, ni usta, polita. Ekitaldi berezia antolatu dute denboraldiari hasiera emateko, eta horretarako zinemari eta kulturari keinu bat egin diete. Irati filmaren taldea izan da gonbidatu nagusia. Paul Urquijok sagardoaren denboraldia abiarazteko ardura izan du. Hau da Arabako sagardo berria. Tradiziotik eta euskaratik eta herritik jaso dudana partekatu egiten dut zinemaren bitartez, eta sagardotegietan hemen egunero lan egiten duen jendeak tradiziotik eskaintzen digun esperientzia izugarri eta eder hau hauen arteko gauzak horrela neurri murriztailerik gabeko lehenengo denboraldia izango da. 2020an martzoan gelditu zen pandemiagatik. 2021an soilik eguerdian irekitzeko baimena zuten sagardotegiek eta hainbat neurri bete behar zituzten. Eta 2022an denboraldia erabat baldintzatuta zegoen. Eren egun berriz, sagardoaren lurraldeak antolatuta, sagardo berriaren eguna ospatu zuten Astigarragan, txotx irekierarako gonbidatuak, Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola aktoreak izan ziren. Dagoeneko ateak ireki dituzte Euskal Herriko sagardotegiek 2023ko denboraldi berriari hasiera eman diote. Sagardo berria! Aurtengo txotx irekiera Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola aktoreek hasi dute, ilusio handiz Astigarragako Alorrenea sagardotegian. Ore handiakin, bai. Ilusio eta poz handikin, da egia esan ona etortzeko kriston gogoa geneukan, eta dana oso ondo atea da, eta oso pozik gare. Bai, zoragarri izan da, izan da, inoiz bizidun gauzaik berezienetako bat, ez? Liturgia honen parte izatea polita izan da. Inoiz dantza egin aldizue. Ez bintzat, ez bitu, gaur lehenengoz. Aurreneko aldiz gaur, bai. Eta nolako haute da urtengo sagardoa?
Oso ona. Ondo sartu da, ezta? Presko eta... Ondogi sartu da. Oso ona, errex eaten da noitakoa, eta ez gozogia eta ez azidogia ere. Puntxu ondo, horreka ondo mantendu da. Txika! Garmendia eta Plazaola bezalaxe beste asko ere animatu dira Sagardo sasoi berrira. Lehen erreserbak egiten hasiak dira dagoeneko. Jendea deika eta badago, hasita dago, batez ere larun batak eta eguardi parteak, ikusi egin behar, ez? Baina nik uste animazio badagola, goguekin dagola, ez? Pandemiare pasagarritan eta gaina urten izango da pandemiaz gerostikan normalena, temporada normala, eta nik uste lehengo kopurutara bueltatzeko aukera badaudela eta nik uste esperantza bintzat ez duela galdu behar. Sagardo denboraldi berrirako 1,2 milioi litro sagardo ekoiztu dituzte. Iazkoaren erdira ere ez dira iritsi uzta eskasa zela eta. Dena den izaera handiko sagarra etorri omen da baita nino aldetik, baita azukre aldetik ere. Testu inguru horretan, baliteke sagardo botila 125 garestitzea. Azkeneko urtetan igoera handik izan ditugu, kosteak ere izugarri igo dira, batez ere botila, kartoia dela, etiketak, kapsulak, dana igo da, izugarri, eta hori kalkulatzen da, 125 igoko dola, eta gero ikusi behar, aderre nola hartzen duen jendeak eta konsumidoreak, eta, bueno, ikusi behar. Edo nola ere Euskal Herriko erritual bilakatuta gutxirek esango diote ez sagardoari eta sagardotegiei. Mai buelta kupela eta sagardo botila, elkartzeko aitzaki bihurtu da adila. Eta eguneko kontuekin bukatzeko kulturarlora salto. 34 urte dira Maurizia Alde Iturriaga pandero jotzaia hil zela. Bere omenez egin dute aire dokumentala, Gentzane Martinez de Osabak zuzenduta. Maurizia bezalako emakume indartsu eta kementsuek egindako lana, askotan ahaztua izan da emakume izate hutsagatik. Emakumearen askatasuna oso mugatua zen garai batean, gizonak ordezkatu zituen Euskal Herriko plaza nagusietan kantatuz. Mauriziak eredu berri bat sortu zuen emakumearentzat, bere garaiko ikono bihurtuz. Hala dokumentalaren helburuan Mauriziari merezi duen lekua ematea da. Aupa Maurizia! Maurizia izan zen, pentseizu ez, gerra osteko errepresio sozial, kultural eta ekonomiko hortan, izan zen emakume euskalduna, emakumea euskalduna, eta baserri mundutik zetorren andra bat, ez? Eta gainera taula gainean jartzen zana, ziurrenik gizonen plaza hartan, ez? Referente bat guretzat, gaur egun, ez? Ni Maurizia Alde Iturriaga naz, Zeberion jaioa, egien jaioa. 1909 jaioa, urrien, 22 jaioa. Jagur Zeberio herria, jagur lagunari, agur rosa baiziko da primo primari, agur abade jauna, ta nebarra bari, agur aite eta jama, agur guzti hori, agur aite eta jama, agur guzti hori. Aupa Maurizia! Eta honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Atzolatz kamara satxeko kidari eginiko elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu, beraz besterik ez gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak guran aurrutzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11 usadarian ondo izan eta hurrengo astelehenera arte. Thank you.